etorri nintzen 6 urterekin, etorri nintzen Kolonbiatik. Ni ama esaten, ama eta ni. Ama? Bai, oso ondo. Eta horrela, pues, hasi nintzen, gero bai joan nintzen akademiatera eta bai ziren euskaraz, eta horrela jakin nuen, baina ez, inoiz ez nahi joan ikastolara. Ja. Zergatik 6 urterekin, esaten zuten ezin nuen ja ikastolara bat joatera. Duela 18 urte horrela pentsatzen zen. 6 urterekin ja gaizki ibiliko zinela euskaraz ikasten hasten bazinen. Gure etxean, amak, Albaro eta Irurok beti egiten dugu euskaraz gure artean. Aitak ez daki, ulertu bai, baina ez daki. Eta horrean etorri zen etxe batera, non eta gure artean euskaraz egiten dugu. Nik jende etorkin guztiari erran nioke. Oso interesgarria da eta agian garrantzitsuagoa da beraien bizitza gauzatzeko edo lana edo ez dakiz igual gaztelania ikastearena, ez? Baina nik uste dut euskarak irekitzen dituela maitasunaren eta laguntasunaren ateak irekitzen dituela. Estefani, gaur ere zurekin gaude? Bai. Aurrekoan pixka bat azaldu zenigun, noiz etorri zinen, nola hasi zinen euskara ikasten, zure anaia ere ezagutu genuen, bai. Oso jatorra, hemendik gorentzia Gomi, Kaixo! Bueno, Gomi eta Ama, eta Ja, eta Albaro, eta denak, Eta denak, bai. Denak. Baina gaur ezagutuko zaitugu pixka bat, aurreko saioan esan zenigun, euskara ere, euskara ikastea edo euskara jakitea ona izan dela lanerako eta, ez? Zure lanerako ona izan dela. Okerrez ba naiz, ekarri nauzu leku batera, bai. Etxe hura zein da? Etxe hori da Sinazubi, edo Zutarri, edo... Edo zergatik? Zergatik dauka izen guztiaz. Bai, izen asko ditu. Lehen izan zen emakumeen etxea, eta ere bai, izan zen etxe txuria, ere bai deitzen zioten, zergatik dago erdia txuriei. Bai. Eta erdoan, pues hori. Eta han lan egiten dugu gazteak. Bai. Eta eramaten dugu, egiten dugu kanpamentuak, egiten dugu ludotekak, eta egiten dugu etxeko lanak aurrendako. Hemengo aurrek etortzen dira ikastolatik eta joaten dira... Laguntzen diezue zuek, etxeko lanekin eta kanpamentuak eta joan gaitezke bertara, norbait topatzen dugun edo ez, hola, bote prontoan. Bai. Esan duzu gaur egun ze izen daukala, Sinazubi. Sinazubi, Sinazubi. Eta hor gazteek kudeatzen duzue dena. Zuek antolatzen zarete, zuek antolatzen dituzue gauzak. Bai. Eta guzti hori, eskaintza guzti hori euskaraz egiten duzue? Ez dena zergatik batzuk etortzen dira beste igual jesuitinakoak eta beraiek eta euskaraz. Orduan, batzuetan, depende, egiten dugu igual taldeak eta batzuetan talde batekin egiten dugu euskaraz eta beste talde batekin egiten dugu gaztelania. Zuek eskaintzen duzue, bai begirale lan horiek eskaintzen dituzue eta laguntza hori eskaintzen duzue, bai euskaraz, bai gazteleraz. Bai. Baina euskaraz ere eskaintzen duzue, noski. Bai. Ea sorte pixka bat daukagun eta... Eta norbait aurkitzen dugun. Bai. Bueno, atea printzipioz erdirik dago, bai. Eta jartzen du kanpoan. Kontuz, Ander, ez zaiter hori, gure kamarada Ander, zue azkarragoa da, ibiltzen da pixkat begira. Baina udako ludoteka ikusten dut. Martxan daukazue? Hurrengo hilabetean, hasiko da. Bale. Eta joaten da 8etan eta maten diogu hemen amaiketakoa, eta gero ordubietan edo horrela joaten tortzen dira gurasoak eta eramaten dute etxera.
Vale. Eta gu joaten gara beraiekin piztinara, igere egitera edo ibaiara, eta hori. Vale. Eta guzti hori egiten duzu bolondrez edo egiten Dago egin aldugu bolondrez edo ordainduta. Vale. Ni bete egiten dut bolondrez. Zu etortzen zara lagundu nahi duzulako eta begiral eta lanetan. Eta bai gustatzen zaidalako umeak. Vale. Kaixo! Sartu aurrera Baina, bai. Bai, Norbaitek bai. erantzun du. Bai. Norbaitek erantzun du. Kaixo! Bai, bale! Kaixo! Zer moduz? Etorri gara abisatu gabe. Bai. Sartu gara barruraino, ikusi dugu atea zabalik. Bai. Estefanik aipatu dit etxe hau zeintzen, eraikina, baina aipatu dit ere zer egiten duzuen hemen. Ba, orentxe bertan, hemen Sinarzubik Federazioak lan egiten du. Sinarzubik Federazioa 3 elkarte edo asoziazioen sedea da, eta guk urte guztian zehar jarduerak egiten ditugu, denbora libre eta aisialdiko arloan pixka bat. Eta gero ere, udalaren zerbitzu baten parte gara, orduan, hori aisialdia, baina modu, hezkuntza ez formalarekin lotuta eta modu, ez dakit, formalean modu, ez dakit, serioan edo horrela. Esan dit, eskaintza, egiten duzuen eskaintza, egiten duzuela bai euskaraz eta bai gazteleraz. Bai, saiatzen gara. Saiatzen gara, normalean gure jarduerak gazteleraz izaten dira, etortzen diren ume gehienak gazteleraz, gehienek hitz egiten dute gazteleraz edo ikasten dute gazteleraz, baina bai egon dira saiakerak eta batzutan ere taldeak atera, batez ere euskaraz hitz egiten dute umeak baldin badaude, ateratzen ditugu taldeak. Gauza da hori demanda, esaten dena eskaera. Eskaeraren arabera. Bai. Begiraleran horietan, euskaraz egiten dituzuen jarduera horietan, begirale lanetan dabiltzanen artean Estefani dugu. Bai. Eta berak aipatzen duen bezala, beltza du kolorekoa zala, baina euskaraz aritzen da. Bai. Hori jendeak, erabiltzaileek nola hartzen dute? Ez dakit, nik uste dut orokorrean ongi. Ez dakit berak nola sentitzen duen. Normaltasun prozesu baten barruan sartu algara. Ez dakit. Gure umeen artean eta parte hartzaileen artean ere badao kolore askotako jende dago. Anistasuna dago, ez? Orduan, larruazala beltza duen ere jende badago, edo marroiagoak, laruagoa, oso txurian ni bezala. Eta ni? Bai. Orduan, egia esateko, nik uste asalaren kolorea ez dela Sinarzubik behintzat parte hartzeko inolako ez dauka inolako arazorik. Ez du eragin. Ez, inolako eraginik ez izez, egia esateko. Ez begirale bezala, parte hartzaile bezala ere ez. Ongi. Eta esan duzu udalaren menpere bat zaudetela, suposatzen dut egonen zaretela batzuk bertako langileak zaretenak, baina berak aipatu didanez, zu bolondrez etortzen zara onera, ez? Eta Estefani bezala egonen da jendea laguntzeko prest dagoena. Gehienak, pila bat jende, hau ezen izango posible begirale bolondreza gabe. Eta egia da, oraintxe bertan 4 pertsona gaudela, urrian ez dakitzen bat. Baina, urrian edo hemendik aurrera, baina bai, noizbehinka 3-4 pertsona egoten dira, bai lan modu, ez dakit, intentsoagoan egiten dutena, eta arduratzen direnak pixkat bolondrezek nahi ez duten gauza horietaz, ez dakit paperak, proiektuak prestatu. Bai, azkenean kudeak eta lan hori. Bai, eta nahiko lan gogorra da, ordu asko sartu behar dira, eta hori horregatik langileak daude, ez? Baina jarduerak eta dena bolondrezek egite dituzte. Ea gero eta jarduerak gehiago ditugun euskaraz. Bai. Horrek zehoze esanen digulako, ondorioa emanen digulako, eta barkatu. Ez lasai, atea zabalik ikusten baduzu, errua bernorena den. Bai, atea zabalik baldin badago, sartzeko da. Eta sartu egin gara. Bai, somez etxean bezala. Banoa, Estefanirekin, bere lagun batekin gelditu gara, osake bagoaz. Perfecto. Mila esker, bale? Zuei. Bueno, ongi pasa. Agur Arritxu. Agur. Zenbat aldiz marraztuko nuke zure besoetan etorkizuna. Zenbat aldiz aurkituko nuke zure usainaren oroitzapena. Zenbat aldiz itxarongo nuke aurrez aurre egoteko itzordua.
egunak hobeak baitira zurekin batera. Ara, jendeak Ai. ezagutzen zaitu? Aiz, Iker! Anaiaren gatik esaten genuen, baina zu ere ezaguna Ja, zara, ai. Bira segiro arrara dago, beira. Emisioan ez gaude uztailan, baina gaur uztailak 8 ditu grabaketa egun honetan. Ikusten dugu jendea zapigorriarekin, ikusten dugu jendea normal jantzia, da pixka sentsazio raro bat, ezta? Bai, eta jende gutxi ere bai dago. Zu etorri zara erdiz, etorri zara zuriz, Bai, baina... zapirik gabe. Bai, eta puntuarekin. Eta? Puntuekin. Puntuekin, bai. Orain gelditu gara hemen gertu, zure Bai, lagun honekin. Erikarekin. Erikarekin, bale. Erika, aspaldiko laguna duzu? Nire, bai, bueno, ezagutu nuen kurtso bat egiten, zergatik orain egiten nahi naiz oposaketak. Oposaketak zertarako? Estaturen dako. Bale, nio, ze... Dira oposaketak espezialak. Bale. Eta bera ere ari da oposaketa horiek prestatzen? Bai, Sarriak nirekin. zaudete. Bai, kontuz, Eta ezagutu zarete orain? bai, eta gatzen gara, eta joaten gara pote bat hartzera, eta gauzak egin. Bale, berak ere euskaraz egiten du? Eta Bai. orduan ezagutu zarete euskaraz, ja? Bai, Nola izan zen hasieran? arrara. Ze lehenengo hitza nork egin zuen? Lehenengoan hitza izan zen gaztelania, baina gero ni izan nuen gauza bat euskara, eta bera hasi zen barregarria eta esan nion. Edertu diazu eta bera, bai. Baina esan diozu irakasleari dela buru soilik, ez? Eta ni, bale. Bale, osea, ezagutu zineten egun horretako anekdota hori badago hizkuntzarekin. Bai, esan nion irakasleari zela buru soilik, ez? Bai. Eta, pues, ni hasi nintzen barrezka eta berare bai, eta nizan nion, bale. Bada, ez euskara, pues nada. Claro, berak ez zuen hori uste. Eta ordundik euskaraz aritzen zarete? Bai, bai. Ba, ea ze kontatzen digun berak. Ni pentsatzen nuen hasierako laguna zela. Ez, Baino hasierako lagunak ez ditut. Nola ez dituzula? Ez. Aldatu dituzu lagunak. Ez, nire gauza da, ni beti esaten dut pentsatzen dudana, ez? Bai. Eta ni naiz oso argi. Claro, eta hori batzutan jendeari Eta jendeari ez zaio gustatzen, ez? Eta orduan, pues, jende esaten du, oso raro zara, ez du nahi zurekin egon, pues, bale, pues ala. Bueno, pues bilatuko ditu nire lagunak, ni onartzen nauten lagunak, Ez, ni nago orain nago pozik, kontuz, ni orain nago pozik, nago nire bizitzarekin, eta bakarrik, Zoriontsu zara. bai. Eta lagunak ere topatzen dituzu tartean. Bai. Bueno, a ber, orain non dagoen? A ber, esan dit, hemendik egongo dela, a ber, Hemendik. igual deituko diot, esatea. Deitu jozu. Laguntzen dizut? Ez, moldatzen zara bai ederkizu. Bai, dara maia 4 hilabete, así que... Bai. Zer da, rubia, morena, txuria, beltza... Berdea. Berdea, bale. Zu bezala orduan, ez? Bai. Arraroa. A Ez ber, dut ikusten. hile motxa dauka. Ile motxa? Bai. Eta da berdea. Udaltzaingoa dator, horiek ez dira, ezta? Ez. Hilek ez dira nire lagunak. Bale. Erika, non zaude? Telefonoz datorrena, ara bai, bera eskua begira. luzatzen du. Bai, ya está. Hor dator, bera. Hila da netxekurra. Aida! Akira deitzen da. Nola? Akira. Ai, gu Japon. daukagu bat, Kira, bakarrik. Nirea da Akira. Akira eta japoneseko eta japonerrea da. Bere izena. Ah? Eta da alegria. Begira. Kaixo, Erika! Telefonoz azkenean. Bai. Erika, orain txetorri zara badakit denbora asko dara mazula zai. Eta bero honekin, lehenengo gauza merezi duzuna da zerbait hartzea. Izozkiren bat edo hartuko dugu? Venga, bale. Bai. Gainera hor, uste dut badela denda bat nahiko goxoak egite dituztenak? Bai. Bale. Eta hartuko dugu. Bai, ez? Horrelako gonbitea gutxinez, hainbeste denbora itxoin eta gero. Hartuko dugu zerbait. Bai. Bada giroa, bestela ere. Erika, gauzatxo bat, aipatu dit, ezagutu zenutenean elkar, hizkuntzarekin egontzela anekdotatxo bat. Gazteleraz hasi zineten zuek zuen harremana, baina bapatean honek burusoil deitu omen zion irakasleari. Bai, bueno, gero ja Bai. zibinen hitz egiten eta...
hor guartu zinen euskaraz hitz egiten Euskaraz zuela. Bai, ze lehenengo hizkuntza beti gazteleraz, jendea ez dakienez, eta gero konturatzen zara jende asko dakiela euskera, Orainik asko egiten dugu hori, ezta? Lehenengo hizkuntza bazpare gaztelera eta gero guartzen gara agian denok dakigula. Hoxe da. Ba, igual egin beharko dugu lehenengo hitz euskaraz. Hasi beharko dugu, ez? Bai. Auzoa bete zuen ez airez bakarrik, nota batzuk lapurtu haizeari, ta saltoka joan zen atezate, nor egongo ote da orain zelatari. Erika, bueno, ja izazkea, goxoa? Bai. Bai, bueno. Esan dugu oposaketak prestatzen zabitzatela, horregatik ezagutu duzuela elkar. Bai, eta gara kontrinkanteak. Kontrinkanteak, zela? Egatik, nik nahi dut plaza eta berak ere, bai. Plaza nahi dut. Bueno, baina plaza bakarra dago? Eta gure lau baina, oie. Lau hiru Nafarroan, beste lau hiru Madrilen, badaude... Osea, oposaketa hauek dira estatu mailako oposaketa batzuk, Bai. orduan gazteleraz egin dituzu, noski? Bai, ni egin duen beste batzuk eta eskatu nuen egiteko euskaraz. Eta prinsipiz ez... Baina estatu mailakoak ez, hemengoak? Ez, hemengoak eta prinsipiz izan ziaten. Ai, ez que daukagu, ez que zuke dakizu, ez como... A ber, nik esaskaten badut, jakengo duz euskaraz, ez? Eta behar, venga, zeratuko gara, dakize, eta orduan poia. Baina ez zenuen lortu oposaketa haiek euskaraz egitea. Estefanik aipatu didanez, bera gazteleraz ikasi du beti, eta euskara jaso du bai familian, bai lagunerengandik, bai laguntza izan zuen Juliarengatik, eta azkenean inguruak euskaldundu du ere Estefani, euskaldundu da inguru horretan. Zuk euskaraz ikasi duzu? Ni ikasi nuen euskeraz, familia gaztelaniakoa dut, guztia, osea... Etxean ez zekiten euskaraz? Bueno, nire ama pixka bat, baina bueno... Baina aldiz, zu euskaraz... Ni sartu zidaten San Francisco eskolan, ikasi nuen de ereduan guztia, eta gero Iturraman, institutoan, gero pasa nintzen FP bat egitera, hori ja gaztelaniaz, eta orain ja... Eta lan munduan, Erika? Nago gureaken lanean, eta nago kalean kartak ematen, eta... Baina eskatu zizuten adibidez, edo galdetu zizuten euskara bazenekien, etzenekien? Ez, bueno, ez. Lan munduan, zure kasuan, oposaketak egiteko zuk eskatu zenuen, ea oposaketak euskaraz egin zeritzakeen. Bai. Beste lanbide batzuk ere izan dituzu, dendari ibili izan zara, horretarako eskatu izan dizute euskaraz jakitea? Inoiz ez diete eskatu euskarakoa. Baina, egia da, nik lan egin duen Dekaldonen, eta hasi ziren txapak ematen. Eta jartzen nirekin ingelesa, nirekin frantsetxa. Eta nizan nuen, ni badakit euskaraz. Eta eskatu zenun txapa. Eta badaukazu, eta ni galetu nuen, badaukazu txapa nirekin euskaraz? Ez, eta ni, pues egin, ni nahi dut bat, eta eske bakarri badakizuzuk, eta nik, pues berdin zait, ni nahi dut nire txapa. Eta orduan, horrengo egunean, joan nintzen eta eman ziaten nire txapa jartzen. Euskara nirekin, ez como, jau! Sabes, nizan nion, a ber... Egin zizuten egun batetik bestera birri barran. Nizan nion, ez, horrela ez. Da horrela, nirekin euskeraz edo horrela. Eta eman ziaten beste bat. Esan beharra dizut, orain, hori noiz izan zen, ze orain desente dira euskaraz hitz egiten dakitenak denda horretan. 2015. 15, bueno, 5 urte pasa dira. Agian, zuk esandako hura aintzat hartu dute, Orain bai daude guztiak eta neskak
beltzak eta euskara jakiten Bai. dutenak. Badaude, gero eta gehiago. Utziko dizuet izozkia gustora bukatzen, bestela? Ni ondo nago. Emango nizuke, baina euskara... Emango nizuke, esan nahi du ez didazula eman behar. Claro. Ez. Claro. Ez que euskara egin dut, dio. Ja, bale, oso ongi. Nik ere maite zaitut, Estefan. Bale. Ostegun iluntzeko kontuen arira, espaloia kantari ari dira. Zazpikaren bihotz ta begirada, ertzetatik sortzeko garaia. Izozkia jazta, Bai. Oso ona, bai. Garaz, ze pozik doan, aio? Bai. Ez dut bukatu nahi saioa galdera bat egin gabe. Bai. Oso gaztea zarete oraindik. Bai. Baina, bueno, gerora begira, pues, bakoitzak bere independentzia hartu dezake ere, zu orain etxean bizitzarelako diot, Ni, hilabete honetan independentziatzen naiz. Ba! Ba! Haize tristura hartu behar duten zure etxean. 5 minutu. Nire gurasoen etxetik 5 minutu. Bueno, osea, horrek esan nahi du bazkaldu behar Bai. Hombre. Eta taperrak eraman. Claro. Nik Vale. ondo pentsatuta daugat, Nik galdetu nahi nizuena zan pixka bat, pues, gerora begira, pues, zuen bizitza sortzen duzuenean zuei bakarri bizitzareten horretan, edo norbaitekin konpartitzeko erabakia hartzen baduzu edo. Bai. Hizkuntzak ze garrantzi izanen du zuen gero horretan, euskarak esan nahi dut. Pues nire bizitzako, pues, garrantzitsua da euskaraz. Bai? Bai, zergatik, pues, a ber, niri ireki egin dit ate asko, ez? Bai. Eta ni nahi dut nire bikotea edo nire bizitza edo igual aialoa esi. Osea, telebista apurtzen bazait, eta esaten batut umeak, pues, orduan, pues nire kumeak... Erikak ez du ulertu telebistarena. Erika, bere ama biologikoak, Bai. Estefanik esaten duenez, telebista ikusten zuen, baina aspertu egiten zen da, orduan telebista itzali eta umeak eginda egin ibiltzen zen. Eta horregatik daukat 11... Eta berak esaten du, orduan telebista apurtzen bazaio, Anai arrebak, bai. Orduan, pues, apurtzen bazait, telebista, pues... 11 ume. Ez, Amaika, baina gustatuko litzaizuke agian egunen batean ama baldin bazara. Bai, pues, beraiek euskaraz jakitea, zergatik bere osadak, pues, gomik edo bestea edo bere aitonak, amonak, pues, beraiekin hitz egiteko euskaraz, bere aitarekin ere bai. Orduan, pues, nire bizitza izango zen euskararen ingurua. Ulertzen alduzu zure seme alabaren bat euskararik gabe aztea? Ez duzu ulertzen. Ez. Eta ni beti nahi nuen izan txinatar bat. Bai? Bai. Baina ala ere berdin dio. Baina zergatik. Ni beti pentsatzen du. Nire mutia orain da txuria. Bai? Ni naiz beltza. Nire Bai. semeak izango ziren mulata. Bai. Eta nire beste semeak txinatarra. Osea, zuk irudikatzen duzu zure burua, Alo, zure logo. biologiko bezala aurren bat, gehi beste ekarritako besteren bat, Alo, txinatarra. loko. Vale. Horri deitzen zaio familia mila kolore. Karo, eta orduan, gero esateko jendea ez dela nire familiakoa. Baina hori bai, Gara- denak euskaldunak. Denak euskaldunak. Txinatarra ere bai. Txinatarra ere bai, noski? Bai, bera jakingo du txinatarra eta euskaraz ere bai. Oso, Ba, Estefani, ezagutzen zen judan, baina Bai. plazer bat izan da tartetxo hauek zurekin konpartitzea. Aste honetan eman dizkiguzun zure hitzalditxoak. Ok. Gustora gontzara? Bai. Gu bai. Beste egun baten egongo gara lan egiten denok. Bai? Bai. Eske kamaratzean kontatu dit, Amaika Telebistan askotan atera omen dela, eta deialdia egiten dio Amaika Telebistari berak ere aurkeztu nahi ditula saioak. Bai. Bai, ezta? Eske, oraindik Eskatu lana. edaukazu oraindik neska beltza bat. Eta ni naizo. Egokiena zu. Egokiena. Ja ezagutzen nauzue, dakizu nolakoa naizen, así que ni naiz hoberena. Saldu du bere burua. Deitu, Deitu. Plazer bat, Estefani. Zuei? Eskerrik asko, bale? Ok. Jarraituko dugu eta lagunduko izuet etxe aldera. Venga, vale. Alaiak zoroak
beti ondoan egongo zarete, datorren derako ilusioz bete, jarrai dezagun ametxetan tente, jarrai dezagun ametxetan tente, jarrai dezagun ametxetan tente.